Talenon komentatu esuna, estatu propio bat sortu ezkeo, aldi berian aipatu zu estatu horrek violentzia erabiliko dutela ez? Bai. Ba, estatu horren kontra iteuna zapaltzeko edo, baina gero baitara aipatu zu herriak beak kontrolatu berko lukela kontra kontrolantzan estatu hori. Hori nola gauzatzea? Hor dauk tensio bat, betu. Horregeti Rousseau, ni gustatzen zare autore, bata, estar, gaizatzen zuen, demokrazia jainkoa parina demokratikoki gobernatuko ginateke. Bai, ez garen ez, ba, eta bera demokrata zan, detakit ezpikatu, bai, demokrazia hori imposibila, herriek agintzea, zori zingo ditke anarkismoa, estaturik abekoa, eta herriek, ba, inorako estaturik abe, eta, ikar, hori da oso atizkizua, beste, besteak estatuak hor daude, eta horri zuri estatu gabe ikusten zaitu momentuan, beraiek, enseguida, Orduan, a ber, galdera barriro esaten badie. Hori horroa nola lortu berriak bere estatua gobernatia. Ba, hori da, sortu bia dira, pisarte mota bat, non dauen estatu bat, bere gobernukin, egingo dituela alegin guztie bere... Eta gobernu bat sortzen den momentutik, argi izaten, kontrato sozial, irugarren trat, konde, kapitulu. Sortzen daia gorputz politiko desberdin bat, herriaren gandik. Edo zein gobernok, eh? Edo zein gobernok sortzen desunean hor dekozu gorputz politiko bat, ja dekozela ja bere interes partikulara, bera gobern hori mankentzen. Orduen hori da tensio bat, ezin dana herriek ukindia dugu kontua, inoz ez dutela gertu hori deslotzea, hainbeste, nun gobernuak egiten du berakuru duen. Segur munduan hori gertatzen ari da. Gobernuak ikia egintea, ez herria. Eta duen, gobernuak manipulatzen dut herria berak nahi duen burua. Eta esango genuzuk herriek katzi desagertu indiena. Eta dauzena dire, gobernuak eta estatuak, ez herriek. Herriek desagertu indiena. Ara, herriek hori mantendu inbia du, berak askatasunari deko maitasun hori, ez da neiko holan maitasuna sentitzea, erakunde batzuk jarri behitu, hautezkunde dire, bat bai egon dituzke beste mila erakunde ez da, erakunde... Zeinen bitartez, ez dio usten gobernuari berak nahi duena beti egiten. Eta hori tensio horretan dago demokrazia, hortzi, tensio horretan. Herri eta estatuaren arteko tensio horretan. Estatua bestela, eta gaur egun munduan gori gertatu. Europan adibidez, estatuak agintzen dut, eta herri ez dago. Ez dago herri. Bai da, herri da, estatuaren herrie. Esan bi herrean estatua, herriaren estatua. Ezken finean, herri batek lortu behar du, bere estatua. Eta bera kontrolatu behar du, ez diten urrin egi joan, bere ambizio partikular horrek azkenean, ez diren irebazi ez da. Zerbeti, hori da un libro famatu bat, Mitzel bat egidatzi zuena, partio politikoetan gertatzen dut da. Partio politiko danak edo gehienak bukatzen dute diktadura bat. Sortzen da hor kapa bat, joanean, eta beraiek hasten dire aginduten, eta horbean daun base deitzen dioten horrek ez dut pintatzen. Utsi diote, engainatu nahi egiten diote, eta azkenean beraik nahi dutena berezu. Eta hori prozesu hori da ebita ezina, prozesua, ekar, hor dagoa, a ber, noraino, kapaz dan herri hori, base hori ez da. Hombre, hori Partio Komunista, por ejemplo, defendatu da egiten zuten, deitzen zioten horreri centralismo demokratiko, ez da, oso hitz politak, ez da, non, egun personak agintzen zuten beste guztien gainet, ez da, holan bukatu zuen, ez da, totalitasimo batean, ez da, Rusian eta Gendurizpereku guztien. Hala, hori inola, ba, hori, badaude erakundeak, eta abar, eta abar, horretarako jarria, bai, edo, da, profesoa, praktikan, ez da, eta asmatu bineko dira, berriak, eta abar, ez da. Nik uste dut, gu, bueno, gero eta gitxio, bai, dekukule zerbait historikoki horretarako abantaila bat, ez da, berezkoa, ez da. Nik uste dut, askatasuna orain hartaren zelot, maitea izan dugu asko, ez da, horregiti batzutan, anarkismoan deusaketak ustatzen zaizkigu, bai, ze... Deko gorretarako askatasuna euskaldunak asko maitea izan du. Eta hori historian zehar dau ja kasi gure genetan sartuta. Eta horren badaurriko eusen guztiak aprobetsatu behar ditugu, eta bero,
Alango gizarte bat sortzen dugunean, jakin, ez da, antolatzen, sineskoa bihurtzeko estatuak, gobernuak, berak nahi duen nahi. Ara, erresa ez da. Hor, bueno, gaitiari bide bat, ba, Espinoza kontatzen du, nik libroa kontatzen du, eta zer dut hori, zelan aragoitarrari gertatzen ez da, aragoitarrak eta gu, ba, bueno, ikin ditugu erakundean txekoa, nahi batean, zina datoz, pirinotarra gara, eta zuzen bide berberatik. Esan duen zelan, erregat ipini zuten, eta bera ipini zuten, ba, erregat prometik zituen eskubideak ordeko zituela dana, eta, ba, pasatzu ziren ez dakizen beturte, eta konturatu ziren ez dutela inolako eskubiderik, ez da, eh? Galdu zituzten dana. Ze, karo, ganera, gobernua da bi, hogeita labortu pentsatzen zelan bere loteria handiago. Eta herria nabil, ba, edo dantzan, edo lanean, edo hartu jorran, ez da. Ez da, bil, baina horregatik importantia da hori. Eta, erantzun dizut zer, txobai. Elkartetan antolatu ezkero herria, adibidez, hori izan dugu mundu bat, ez? Elkarte indartsua... Elkarteak ira oso importantea, oso importantea. Elkarte asko eta indartsua, esatzen. Hori oso importantea, hori. Eta agitariak kontu zeuki behar izatea, noski, onartzen dituzen lehen egin, elkarte bideen kontrakoa izan dugu. Hori tokebileko, erkampro hori izaten du, Ameriketan, eta dino, berak, gara garetan, ba, edo baino demokratikoa basean, berbait, eta Amerikako demokrazia horretan oinarritzen dela. Capacidad de asociación, ¿está? Asociatzeko, edo zingos utarako, ¿eh? Por ejemplo, riflearen erabilearen aldekoak, telebistaren teko zidu. Inder bat, horreri mobitzea zaio baino erresa estatuari, ¿eh? Zerek inderra, baina horren muduen beste parte batzuk, ¿eh? Zorri baino interesantea bak, edo beha bak, edo ez? Horren kontra bezpo teiten, ¿eh? Ja, grai, ez nintzik dut. Zer, azken finean, hori dizkipen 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 bat eta gaiti, bai, esaten deu, zaten deu bidazle jamatu batek, azkenean ez da beto norbera defendatzea polizia defendatzea baina. Ba, Amerikarrak hori pentsatzen dut, horren dik, eta batzu dintzen. Ni nazkiratzen horreka, eta hori gozezin dako bat osartu dala hor polizia eta gaizki horrein duta dagoena ganera eta eta horrek defendatuko nago, ba, enfin, no, hori diskusinio, duke, teko problemak. Aiorango asoziazioak dire oso, oso, mota guzida, tan bat eta gehiago. Asociacionismo da interesan. Noiz baita eman da kasu hori, monerriak gobernua kontrolatu alizan duen edo? Noiz baita leku da... Hombre, hombre, ez que da galdera zaila, ez da nik egane historia eta... Nik uste dut momentu batzutan bai eman da. Beitu, adibidez, erdiaroa, nik da aro bat oso mespreziatua dena, ez da. Jente hartu dut, oh, erdiar bat, eh? Norbaitek esan du indala gau ilun bat bi egun argiren artean, ez da, Ernazimentu alde batetik eta besteak, klasikoa, beste aldetik eta benik, ez da, hori zinten. Ez da, estatua, erdiar hori estatua zegoen oso gutxituta, indar gutxigaz. Eta erregeak zeukan botere erresuma osoa, eh? Harik nobleak ziren hain gerra saleak eta hain violentuak eta hain abat, eh? Ez ziotela usten hain errez erregeari agintzen, eh? Beraiek ziren ozos, eta praktikoki ziren estatu bat bezala beste erresuma, bai, formalki onartzen zuten erregea gure ganetik dago, bai, agindu beraiek agintzen zuten, eh? Ipinte egitea dibide bat non estatua izin da niko ahula, eta niri estatua ahula dan denporak eta garaiak eta herriak asko usatzen zaizkitzu, ziren oso erdiago salean ezak. Kasu hortan ikusten nobleak ziala estatua. Nobleak, bai, estatua esan, estatua errekonozik, klaro, estatua ziren, noblea ziren estatua, bai, estatu txiki bat eta esan deitzen estatua, beraik onartzen zuten erresuma, eta berain gainet izegoen, eta, frantzian adibidez, eta frantzian kostatu zitzaien, erregeari azkenean botere absolutua lortzea, non ja, noblearen botere guztia desagertu zen. Espainian harin jau lortu zen. Azki gara hortan ikusten galdera ditzatekela noble horien menpeze duen herritarrak kontrolatu alizatzen. Bueno, hori da, bai, hori badak izun idearik ez da demoten. Bai, neurri batean bebai kontratua badau ez, zekuen noitura bat, bentzizu horri zirela barbaro bat anak, ez da? Frankoak, galoak, gu bebai barbaroan artean sartuta gode, ze barbaroa Grezian rentzako eta rentzako zan latinez edo grekak egiten, ez da, eh? Bai, horri ziren herriak etortzen ziren akadien. Eta horrik herriak behar badat ziren lehen aipatu ditu horrik herriak, ondino, estatua deskubritu berriak hasi zeukatena, eh? Eta, ondino, beren oiturak eta beren gauzen ziren errepetatzen ziren
betiko iturak, betiko legeak, pentsi zuzen bet lur komunal zeuden, por ejemplo, eta abar, eta gara horretan, ez da, eh? Eta tratu bat eiten zan, eh? Feudo deitzen den hori, ez da, nik obeditzuko dizut zuri noble horreri, ez da, eh? Bai, zuk hau ibila duzu, edo zaindu ibila duzu hau, edo mundu honean, edo beste, ez da, eh? Ez da, idealik ez dut pintatzen, ez da, nik mundu hau bizakianeko txarra ikusten dut idealik pintatzeko, ez da? Bai, nik uste dut hor, base guela dugu, eta gero, gero, Holandan eta abar, por ejemplo, garai batean, ez da? Espainiaren kontrako jarrate ostean, eta abar. Inglaterran, kartamaren eta urrungurteatan, ez da, eh? Non, non ba, parlamentuak eta bere interra zeukan, bai, ez da? Bintzat, ez egoen botere, holan absoluto bat, ez da? Espainian eta Frantzian egon zarkuduen, ez da? Espainian lasta. Eta segaiti, hau nire honek gauzik gustatzen zaizkit piloa, bai, igual, jende aspertzen ari da, ez da? Eta nik ustot Espainian etorri ziren barbarak zirelako bizigodoak. Eta bizigodoak ziren erromatarren inguruan urte asko pasatutakoa. Eta orduen despotismo erromatar hori, non estatu zareak zirela, ordurako. Eta horregatik laster egin ziren, izin biharrean noblea pakotxa bere lurraldean, egin zuten enseguida da erregearen gana urbildu, eta handi iturri hartati aberastasunak irentzi. Ez dakit esplikatu bat izkaltzen. Hala, gaur munduan demokrazia nola dagoen? Europan esan dut oso gaizki. Igual beste leku batxetan da observa. Ara, ez dakit, por ejemplo, Suiza, eta ez demokrazia. Hombre, ondino kantoiak eta botere zer bai. Badute, ez da? Badute bat. Eta bako txatzen datzen du, beren izkuntza, eta deuse, ez da? Ez daude guzti zontzituta, eh? Eta referendumak eta egin behar ziten dire batzutan, ez da. Hala, ez dut ezagutzen oso ondo erabaki duan nahi. Gara erabaki absolutu eta zehat bat inok ez dut uste emango. Hori da borroka bat, eta demokrazia da ba, horretan saiatzea. Horretan saiatzen den artean herria, ez du benean ja zuntzitu eta zan, bueno, ja nirea bukatu da, eta ez da. Ja, ez du, bukatzen danean ja, arruen ez da, bai, horretarako grina duen neurrian, ba, da, observa.